Zer ari da gertatzen Nafarroan? Egun hauetan entzuten ari gara bezaren goraberak dirala eta Nafarroa bera amildegiaren ertzean kokatuta dagoela aurrekontuen ikuspegitik eta diru sarreren ikuspegitik. Hau dena azaltzeko eta Nafarroa lotzen duten katei buruz hitz egiteko beharrezkoa da bezarekin gertatu dena azaltzea, lehenik eta behin. Oso operazio berezi egin dute triangulatuz hiru elementu nagusi, batetikan Nafar Foru Ogasuna, bestetikan Volkswagen, eta hirugarrenez Ogasun Zentrala edo Estaduko Ogasuna. Nafarroak operazio honen bidez lortu izan du urtero bere aurrekontuetan zeukan diruaren 10%. Kopuru oso esanguratsua inondik ere. Nola lortzen zuen diru hau? Landabeneko plantan ekoizten ziren auto guztiak, denak, saltzen zizkion Volkswagenek bere filial bati. Bartzelonan zeukan filial bati. Operazio horrek sortzen zuen beza 350 milioi euro ingurukoa zen. Kontuan hartzen baldin badugu, Nafarroako aurrekontuak 3.700, 3.800 milioikoak diala, urtero 2007-an 110% injekzioa jasotzen zuen Nafarroak kontzeptu honengatik. Gero Volkswagenek diru hori noski ez zuen galtzen. Esportatu egiten zituenez auto gehientsuenak, esportatzeagatikan bez hori kendu egiten zitzaion eta itzuli egin behar zitzaion. Eta itzuli ere Madrileko gobernuak itzultzen zion. Baina gero kantitate hori ez zion Nafarroako gobernuari itzultzen. Nonbait hor hitzarmenen bat edo bazeukaten. Honek adierazten du batetikan Volkswagenekin Nafarroak daukan lotura, edo Nafar gobernuak daukan lotura, gutxienez berezia dela. Eta hor badagoela nolabaiteko favore edo menpekotasun lotura bat. Ez da gaurko bideo honen arrazoia hori, baina aipatzea beharrezko iruditzen zaigu. Ze gertatu da? Operazio hori eten egin du Madrileko gobernuak, momentu honetan Nafarroarekin eta Ogasunaren inguruan dituzten tirabiren artean, eta ez bakarrik eten, baizik eta 2007-tik gaur egunera arteko kopuru guztiak erreklamatu egin dizkio, nunbait, hitzartuta zutenean, hori opari moduko bat edo izango zala. Opari pozoindua inondik ere, ezta ikusten ari garen bezala gaur egun. Bueno, eskatu egin dizkio eta ze kopurutaz hitz egiten ari gara, 1.500 milioi euro pasatxo. 1.500 milioi euro horiek ordaintzeak Nafarroari porrota edo bankarrota ekarriko lioke, horren zalantzarik ez dago. Ja berez, larria izango litzateke urtero 350 milioi horiek ez ingresatzea. Egundoko murrizketak egin beharko lituzke gobernuak. Baina, horrei eranzten baldin badiogu, gainera, 1.500 milioi baino gehiago itzuli beharko lizkiokela Madrileko gobernuari, Madrileko gobernuak ataka estuan utzi du Nafar gobernua eta Nafar Foru Erkidegoa. Porrotaren menpe eta Madrilekiko dependentzia handiarekin. Orduan galdera da, zergatik egin du hau orain? Bueno, oso zaila da asmatzea benetan ze funtsezko arrazoi egon daitezken horretarako, baina bi arrazoi behintzat bururatzen zaizkigu maila politikoan, gero ekonomia zere jardungo dugu apur bat. Politikoki bi gauzangatik, arrazoi batengatik egin dezake. Baldin eta gerora kentzeko asmoa baldin dauka, eta orain badirudi hori esaten ari dira, Nafarroatik hau, kendu egingo da zerbait dela. Aditzera eman nahi du, Nafarroan aldaketa politikoa gertatzera dijoan momentuan, eta momentu honetan dagoen gobernu, uperen gobernua, oso arazo handiekin dagoenean jendearen aurrean, oso itxura txarra daukenen jendearen aurrean, nolabait negoziatzailea abilaren itxura eman eta puntuak irabaztea. Hauteslegoaren artean, maiatzeko hauteskundeen aurrean. Azken mesede bat egingo lioke modu honetan, Madrileko gobernuak Nafar Foru gobernuari, gaur egun dagoen Nafar Foru gobernuari. Bestaldetikan eta kentzeko asmorik ezbaldin badago berriz, beste gauza bat esan nahi du. Esan nahi du, aldaketa gertatuko dela badakitela Madrilen, eta orduan aldaketa hori gertatzen denerako nolabait erretako lur bat utzi nahi dute, Madrilekiko finantzieroki erreskatatu beharra izango duen lur bat, dependentzia izugarri edukiko duena, eta bere politikak gauzatzeko gai izango eztan gobernu bat. Aurrekontuz oso murriztuta ondalako, bere aurrekontuen zati izugarri bat, zorrori itzultzera bideratu beharko duelako, eta ezin izango duelako egin nahi duena. Nolabaiteko zigor baten aurrean gaude. Ekonomikoki, zerbait aurreratu dugu, bi alderdi. Bata aurrekontuei dagokiena,
aurrekontuak oso murriztuta geratuko dira, ze hitz egiten ari gara, 4.000 eskasko aurrekontua manejatzen duen erkidego autonomio bati buruz, eta gainera, kopuru horrei, 350 milioi kendu barbaren bazezke urtero jasotzen zituen doping fiskal edo estalitako erreskate horren bidez, jasotzen zituen horiek kendu egin behar dira, eta gainera 1.500 milioi gehiago kendu behar dira, jakin beharko litzateke, nola kenduko litzateke, baina ikustekoa da, Nafarroak dituen konpromiso ekonomikoi ezingo liekela oinarrizkoenei ere aurre egin egoera horretan. Eta, bestaldetik baita ere, aipatzeko moduko iruditzen zaigu, Volkswagenekiko Nafarroako gobernuak daukan dependentzia horretan, nolabait beste eredu ekonomiko baterantz, beste egitura ekonomiko baterantz, jo beharko luke daukan automozio eta bereziki Volkswagen industria automobilistiko horrekiko dependentziatik ies egiteko. Nolabaiteko lurralde, gaur egun ez dagoen lurraldeen arteko oreka bat, eta industria aurreratuago bateranzko saltoa egin dut izateko.